Ongi etorriak Jekaira, Zurriola ikastolako goi mailako ziklora. Gure lanbide heziketako zikloa hasi zen martxan 1988 urtean. Gu Donostian gaude ikastolako urra eraikinean Zurriolako hondartzaren ondoan. Gure zikloa oso praktikoa da eta ekintza gehienak egiteko kirol instalakuntzak behar ditugu. Horregatik Donostiako udalaren kirol instalakuntzak erabiltzea guretzat oso garrantzitsua eta erosoa da. Gure egunerokotasuna bi zatitan banatzegu. Lehenengo zati izango litzake 8 hamaiketara eta horko ikasgaiak teorikoagoak dira, beti ere praktikotasun hori galdu gabe. Eta gero dakagu bigarren zatia izango litzakela 11:30 3:00 eta hor bai sartzeiala ikasgai oso praktikoak. Garrantzitsua da praktikotasun bat ematea gure egunerokoari, ze azken finean pertsonekin jokatzen dugu. Eta pertsonekin jokatzeak eskaintzen dugu egoera beti ezberdinak izango direla, baliabideak behar ditugu egoera hori kontrolatzeko, eta zorte handia daukagu Zurriolako ikasle txikiagoekin egoera horiek bizitu ditzakegu. Gure metodologia gehien bat oinarritzen da ikaslea berarien ikasketa prozesuaren oinarri bihurtuz. Azkenean irakasleak rol bideratzaile bat hartzen du, eta ikasleak bultzatzen ditugu guk emandako informazioa garatzea, informazio iturri desberdinetatik. Azkenean pentsatzegu kirola edo jarduera fisikoa aldatu egiten dela. Gaur balio duena kirola edo jarduera fisikoan hemendik 2 urtetara ez daka hainbesteko baliorik, beraz hori etengabe berritzen jarri behar dira. Proiektuka lan egiteak ematen digun aukera da ikasgai ezberdinak nahasteko. Nahastean lortzen duguna da transferentzia bat ikasgai batetik bestera eta aplikagarritasuna handiago bat. Bai, helburu hori lortzeak ikasleak ze baliabide lortu behar ditun garbi edukitzeko. Guk entrenatzaile rolari garrantzia emate diogu, azken finean hori izango alako beraien lana, ez? Entrenatzaile rol hori hartzea gure klaseetan ezinbestekoa da, azken finean beraiek etorkizunean eremu hontan egiten dutenean lan hori izan behar dialako, ez? Hau da, jarduera fisikoaren, kirolaren, aisialdiaren edo denbora librearen bi monitoreak izan behar dira, guri ezinbestekoa iruditzeko beraiek trebetasunak eta gaitasune horiek eskuratzeko hori gure klasetan lantzea. Ikasle eta irakasleen arteko gertutasun hori sustatzea oso garrantzitsua da, azkenean ikusten dugula ikasleak ze behar dituen. Bai akademikoki gainera, nun egiten du ze aspektu indartu behar ditugun, baina baita ere pertsonalak. Irakasleekin ondo emategea, danakin, da bai, bastante erlazio hurbilak hau, zer gauzatako horreoteia. Gure ikaslei hurbileko tratu hori emateak guk ulertzen dugu eskaintzen diena da beraien heziketa prozesu hortan lagundu egiten diela asko. Oso gainean egoten gara, asko ezagutzen ditugu eta asko ezagutzen gaituzte, baita ere konfidantza daukate gugan, eta horregatik nik uste dut horre guztiak lagundu egiten diela beraiei ikasteko eta aurrera egiteko garaian. Jekaineretako ardura bada, azkenean ikasleak ezi behar ditugu, irakatsi behar ditugu beraiek lan munduan gaitasunak eta trebetasunak izatea, ez? Jekai ikasita titulu ezberdinak eskuratzen dira. Lehenengo mailan sorosle titulua lortzen dute, bigarren mailan lortzen duten denbora libreko aisialdiko monitore titulua, baita zuzendariarena ere, eta kurtso guztiak euskeraz egiten direnez, B2 titulua lortzen da. Gure asmoa da, azkenean ikasle horiek lanerako prestatzea. Aisialdiko munduan lan egiteko aukera izan dezakete, begirale, zuzendari, izan daitezke aisialdian ere hainbat ekintzetako begirale. Irtenbide asko daude mendikateratzean, dakazu ikasten jarraitzeko aukera, unibertsitatera joateko, dakazu lan egiteko aukera, eta gero bai badakazu gustatzen zaizun hortan espezializatzeko aukera. Ere gure graduak ematizuna da biak konpaginatu itzazkezula. Ikastezun bitartean ere lan egin dezakezu. Aukera mordo bat eskaintzen dizkiegu eta gero bereiek izan behar dute hor aukeratzen dutena beraien bidea. Jekai, gizarte eta kirola irakaskuntza eta animazioko goi mailako heziketa zikloa da. Bertan, kirolaren munduan lana egiteko prestakuntza jaso, titulu ezberdinak lortu eta zure etorkizuna prestatzeko aukera izango duzu. Beraz, kirola, jarduera fisikoa eta animazio mundua gustuko badituzu eta eginaz ikasi nahi baduzu, etorri gure zikloa ikastera. Etorri Jekaira. Etorri Zurriola ikastolara.